Larun batean, presoan itzen behar genuen, espero genuen jende gehiagoetarko gehiagoetarko orduan ez dakigu, baina, bueno. Hor gaude, bezperan jun, gero batek ere autobusa ateratzea komentatu du, ez dakigu nahiko jende izango behan. Guintzat, hori goizetik ganen gobe, ez? Eta baina eta animatzea. Baina eta besteak bai, ja. Baina erratik, bueno, kuarliatik an, sei bat jungo geha, betxatzet, gero bertxoskolatik an, ainorrako bertxoskolatik an ere, beste dozen erdi bat bai, ainorrako beste zarragoak eta beste bak ere, ainorratik goi balagun ikuste jungo gara, hori dago, sarrere balantza hortan eta ba, binetek bere bo sarrerak zen emango teizkion ba, burruka hortan. Bai, baina bueno, igual animatzen egongo gara bainat eta ba, han sentituko baitu nahi eta horrez egon, ondan egongo gara. Eta gero parandarako gehiatuko zate. Hoi da. Horretako eta sarreri behar. Hoi da. Pankarta bat dakago. Sarroka zoa. Bekinat jartzen duen pankarta bat. Ba, besten bat imarkoa, eh? Ba, hori da, hori da. Ni binati hori dakin egiteko, sabutu no dakibula zertako kapaz dan, eta momentu da, ja, gozatzeko, ja, ez da kala ezer galtzeko, eta burra.